Wixeko orrialdean gaudela, diseinuan klikatuko dugu. Eskerreko zutabeko bigarren aukera aukeratuz. Hemen ikusten dugun moduan, hiru aukera helarazten dizkigu programak. Fondoa, kolorea eta letra tipoak. Orain, fondoan klikatuz gero, klik egingo dugu bertan, fondoaren aldaketak ikusiko genituzke. Eta hemen ikusten duzuen moduan, programak luzatzen dizkigu aukera desberdinak, eta aukera desberdinak luzatzen dizkigu. Ikus daitezkenez, aukera anitzak. Adibidez, kolorea, bigarren aukeran klikatzen baldin badugu, hemen programak luzatzen dizkigu aukera desberdinak. Aukera dago ere, koloreen paleta personalizatzeko. Eta hemen ditugun aukerak ere baliatu ditzakegu gure lana aurrera eramateko. Azken aukera moduan, Wixek letra motak aldatzeko aukera eskaintzen du. Eta klik egingo dugu ikusteko bertan zer ikusten den. Ikus daitekeenez, berton letra mota desberdinak daude. Eta aukeraketa bat eginez, nik lehenengo aukeratuko dut. Ikusten da letrak aldatzen direla.